eskolan, estereotipo eta erroletan asko dagoela egiteko oraindik, Elenak baita ere aipatu egin du, harremanetan, hizkuntzetan. Nik uste dut ere sinisten dugula euskera ez dela hizkuntza sexista, baina da gure erabilera. Bale? Jostailuetan, irudietan, irainetan, bai, ze hizkuntza manejatzen da, txisteetan, bai. Nik uste dut hasi behar galera baita ere, WhatsAppeko gauza horiek bidaltzen direan, ez berri bidaltzen. Hasi behar gara, gauza batzuk egiten. Lehenengo momentu batean, era personalean, eta gero baita ere, komentatzen eta esaten, bai? Nik uste dut implikazio hori behar dugula, bai?